Egunon, gaur Bartzelonan gaude. Zergatik, hemen ere Euskal Herriko ohiturak daudelako. Barça Arraun talde bat sortu du, Barça Arraun taldea. Eta ez hori bakarrik, abiadura errekorra egin nahi dute. Hemen dugu Barça Arraun taldeko patroia. Egunon, Marta. Egunon. Euskal Herriko traineruak asko gustatzen zaizkigulako. Eta Euskal Herriko ohitura denez, euskaraz egiten dugu. Eta abiadura errekorra lortuko duzue? Bai horixe, jakina. Katalan hauek Arraunean, kakazarra, ez dute balio. Baina bueno, tira, zer egingo diogu ba? Bat, bi, hiru! Kakazarra aski dakauela! Hau ez da! Arrauna kanpora! Kanpora! Zer gertatu zaizue? Katalunian ur gutxi dago, eta ezin da Euskal Herrian bezala Arraun egin. Eta zer egingo duzue? Kataluniako erara egingo dugu. Bat, bi, hiru! Bitxia ez da? Esan dizuet nik, bitxia. Arraunean behintzat,